ikasketa batzordea da etxeraten barruan presoen ikasketak bideratzen dituen taldea. Presoai sortzen zaizkion gora berak edo egunerokotasunean sortzen diran dudak eta kezkak argitzea. Baina gero badago beste funtzio bat ere badegu eta hori da ja kolektibo gisa presoaren eskubide urraketak eman ez daitezen borrokatzea. Atxilotu nindutenean, nik neuken kriston gogoa frantsesa menperatzeko eta ondo berba egiteko, ba, ikusten abalako zala kriston tresna bai kolektiboki eta bai personalki, ate asko zabaltzen dituena. Bueno, gure aldarrikapen nagusiak euskal preso politiko guztiak EHUn Espainia matrikulatzeko eskubidea bermatzea, tutoretzak eukitzeko eskubidea daukatela ere, eta ulertzen dugu ere, ehunka kilometrora egonda eta klasean ez egonda tasa guztiak ez dituztela ordaindu behar, eta horretaz gain ba, apunteak garaiz heltzeko aldarrikapen nagusia egiten dugu hor, eta ba naiz eta aldarrikapen guzti hauek egin, gure helburu edo nahi finala gurekin klasean egotea da. Gazteok, mezua irakurriko duzuenean hortxe izango gaituzue. Gure ziegetako leioetan ezarria dauden burnizaren zulo txikietatik zuei begira. Ungiturik egongo gara seguru, eskerturik oso eta harro, zinez harro gure herriak behin eta berriz erakusten duen konpromisoa batik. Biba zue! 2003 urtean, kanpaina mediatiko baten ondorioz, ordura arte ikasten ari zian Estatu Espainoleko eta Estatu Frantseseko presoak bota egiten dituzte unibertsitatetik. Eta argudiatzen dute, ikasi ahal izateko, instituziones penitenziares eta unibertsitateen artean hitzarmen bat egon behar duela. Presoak momentu horretan, matrikula ordainduta daukate, eta pirilean iristen da zirkular bat kartzeletara, esanez, unibertsitatetik iristen den ezer ez dela kartzela barrua sartuko, adibidez azterketak, beraz, kurso guztia galtzen dute, eta 300 pertsona gelditzen dira unibertsitateko ikasetatik kanpo. Inor, imaginatzen da, 300 pertsonetako kolektibo bat, matrikula ordainduta gero, unibertsitatetik kanpo geldituko balitz, ze eskandalo izango litzateken, kalean egongo balira. 2004 urtean, horren ondorioz, ba, gobernuan, legebiltzarrean, unibertsitate legea onartzen dute. Urte hortan bertan, ez legezko proposamen bat ere onartzen dute, bertan esaten da, presoek badaukatela EHUn eta euskeraz ikasteko eskubidea. Eta 2005ean, protokolo bat eratzen du EHUk. Momentu hartu arte, presoak kanpoan jarraitzen dute. 2005 urtean, protokolo hori dela medio, berriro onartzen dituzte Estatu Frantsesan dauden presoak. Estatu Espainolekoak kanpo gelditzen dira, baina Estatu Frantsesan daudenak berriro onartzen dituzte. Baina protokolaren zati bat inpugnatzen dutenez, berriro botatzen dituzte. Azkenean, elegitea irabazten du EHUk eta berriro onartzen ditu 2009 urtean. Beraz, 2009 geroztik, urte hortatik, Estatu Frantsesean dauden presoak eta beste munduko estatu batzutan daudenak ere ikasteko aukera daukate EHUn, baina Estatu Espainolan daudenak kanpo gelditzen dira. Bai unibertsitateak, berak bai gobernuek zailtasun asko ipintzen dituztelako esparru honetan, eta gainera sistema honetan espetxeek betetzen duten funtzioa pertsona deuseztatzea da, eta askotan ikasketak espetxeko errealitatetik ateratzeko modu bakarra da. Personalki barruan martxan eta aktibo egoteko modutako badala, asko egon daitezke erak, gorputza zaindu,
teorikoki ere formatu daiteke bat bere kabuz liburuak bilatzen eta, baina egia da, karrera bat hautatzeak ematen dizula, behartzen zaitu disiplina bat edukitzera eta epe baten eduki batzuk lantzera eta gaitasun batzuk lantzera, orduen niretzako da pixka bat aktibo mantentzeko modu bat. Eta gero beste alde batetik, baita ere espetxetik ateratzeko modu bat, denpo, eduki hori lantzen zauden artean, ez zaude espetxean egia esan, beste burua okupatuta dago, eduki hori lantzen eta pixka ateratzen zara. Etortzen zitzaigun eskaintza bat, alde batetik UPV-neko karrera batzuk egin alizateko, eta beste alde batetik ziklo formatibo batzuk, erdi mailakoak eta goi mailakoak egin alizateko. Eta etxeratek bidaltzen dauz zerrenda bat, ikasgairik errealenak direnak edo posibilitate erreala dagoenak egiteko. Tutoretzen harira, esan beharra dago mobilizazio urria dagoela ikasle presoen problematikarekin, irakasleen kopuru oso txikia mugitzen dela eta gehiengoa ez dago prest espetxera joateko tutoretzak ematera eta gainera UPV-ek zailtasunak ipitzen dizkie irakasleei. UPV-ren kasuan adibidez, borondatearen aldetiko mugapena ez. Eta segun ze departamentutan, irakasleen predisposizioa ez da beti gauzak errestekoa, espetxetara materiala bidali, programak espetxean egin alizateko modukoak egin eta bar. Eta orduan etxerateko ikasketa taldeak aholkatzen digu urtero zerrenda bat eman eta zerrenda horretatik bat aukeratzeko. Gaur egun beka inor gutxik lortzen du. Momentu enten dauden 20 presoetatik 2-3 lortzen dute. Eta horren arrazoia da presoei araudi orokorra aplikatzen zaiela. Hau da, kanpoan ikasten ari den bati aplikatzen zaizkion, baldintza berdinak aplikatzen zaizkio, eta noski ez ditu betetzen. Adibide bat jartzearen, pertsona batek karrera bat egin baldin badauka, eta gero ara atxilotzen baldin badute, hor sekula ez du bekarako eskubiderik eukiko. Ordaintzen gendun, hori, nik matrikula 600 € urtean, baina zirelako zeiak eskinatura gehiago badira, 1000 € izan daitezke, gehi liburuak beste 150-200 €, hor guten zan, ez? Eta nire kasuan, etxekoek ahal izan dute eta egin dute, baina beste kide batzuren kasuan suposatzen dut, danak ezingo da bela egin, orduen hori salatzekoa da. Gaur egun, sakabanaketarekin barraiatu dituzte estatu guztian, eta gero kartzela barruan ere sakabanatu egin dituzte. Beraz, modulo batean egon daitezke 2-3 preso, baina kasualidade handia da 2-3 preso horiek karrera berdina ikasten badute. Normalena da eta ohikoena da bakoitzak ikasketak bakardadean egitea. Eta hori gogorra izatez aparte oso frustrantea eta oso ansiedadeak ekartzen duen gauza bada, zeren eta dudak ez dakazun horrekin konpartitu. Irakaslearekin dakoazun erlazioa, normalean familiaren bidezkoa da eta oso luze egiten da. Faltan botatzen dira, adibidez, eduki horrekin egin daiteken talde lana horretan aberazten zara eta hartu eman horre beste ikuspegi batzukin kontrastatzean, nik uste dugu mugatuago geratzen garela. Azalpenak ematerak orduan, zailtasun asko ikusten ditugu, ez dugulako ikusten aukera hori, beraiekin elkartruke bat egiteko aukera hori. Ez dakigu noiz heltzen diren edo noiz ateratzen diren unibertsitatetik, eta gainera izugarrizko burokrazia dagoenez, oso zaila egiten zaigu feedback hori ukitzea beraiekin eta bai beraieke galdetzea dituzten dudak edo eta guk erantzunak ematea. Norbaitekin hitz egin, fotokopiak lortu eta kasu horretan nire txekoi eraman zizkien eta nire txekoa gero sartu zizkiaten zerean.
bisitan, ba hori, espetxean. Eta gero, ba, pixka bat hemengo barri emoten eta ba, gutun batzuk bidali zizkidan, eta nik erantzun da holan, eta bueno, ba, pixka bat, ba, iru lau edo pare bat gutunekin ja urtea pasatzen da, baina ondo dago, ze gutzako da, zer ba, informazio iturri ba gehiago, ba, pixka bat hemengo realitate laur biltzeko datu gehiago, ikuspegi bat gehiago. Ta. Guk ez dakigu presoaren gaiaz, ez dugu gai hori dominatzen, presoaren galdera hartu, irakaslearen gana juten gera, irakasleak esplikatzen digu ala nola ulertu eta berriro presoaren gana jotzen dugu erantzunarekin. Orduan, badira ikasle taldeak, hortan laguntzen dutenak, presoarekin kontaktuan jartzen diranak, apunteak pasatzen dizkietenak, eta dudak argitzen dizkienak, eta hori da bide errexena eta bide zuzenena. Pertsona horiek egiten duten lana ikaragarria da presoarentzat eta presoak ikasle talde bat atzean eukitzeak edo ez eukitzeak diferentzia handia du. Diferentzia handia du. Laguntza ikaragarria ematen dietelako ikasleek. Lore gori zuen gorkoa, Euskal Baskeriaren hori. Instituciones penitenciarias eta unibertsitateen artean hitzarmenik ez dago. Hori da EHUk argudiatzen duena beti. Berak eskatu izan duela eta jakin izan dugu hala izan dela zenbait instantzietan eskatu duela hitzarmen hori eta instituciones penitenciariasek beti ukatu egin diola. Ulartzen dugu ere bai instituciones penitenciariasen erantzun politiko badala, zeren eta sakabanaketari ezetz esaten dioten bezala, preso gaixori esaten dioten bezala, ikasketei ezetz esaten diete, hor kokatzen dugu bere erantzuna. Eta guk EHUri beti esan dioguna da, bide penala edo judiziala, bide judiziala erabiltzeko. Hor, iruditzen zaigu badagola bide bat, eta iruditzen zaigu EHUk estula bide hori egin. Bai, dei batein, presokide guztiei, ba, animatzeko ikastera, eta bueno, euren etxekuei be, ba, pixkat, etxekoa animatzeko ikastera, ze, bueno, pentsatu merezi dagoela, eta badakit ez dena erraza izaten batzutan, ba, bitarteko denak eta lortzea, baina animo eta animatzeko. Azkenean beheldu da, ona etorteko eguna, azte bururo hainbestek guk gaur behin egin duguna, aldatzeko ordua da, errealitate iluna, eta horretan guztiok daukagu erantzukizuna, emon deigun guztioni merezidun erantzuna, gorrotoaren aurrean badugu elkartasuna, mugagabea delako zuekiko maitasuna.